hau da kantugira pirata. Honek esan nahi du Aldezarreko jendeak antolatzen duela. Koiko kantugira izango da datoren larun batean, hirugarren larun batean izaten da eta. Hau da, ba, piratekin antolatzen duguna, eta piratekin antolatzen badara magu urte batzuk. Goratuko zarete orain dela ez da gizemat urte bete diren, amaika edo ez da gizemat urte diren, egunkaria itxi zuten, ez da, Aznarren gobernua zen, eta esan zuen, ba, bera gaizela egunkaria izteko, eta itxi zuen. Protesta moduan edo identifikatzeko genuen egunkari bakarra erremindikatzeko, erremindikatzeko eta horren aldeko postura azaltzeko hasi ginen kantu jira egiten Donostian zeuden talde diferenteak elkartuz. Bizkaian da bazauden talde batzuk ja horretan ari zirenak, ba Deuston, Erandion eta bar Gernikan eta ordun azkenean hau junda hunditzen da gerota herri gehiagotan gauza politia da jentea juntatzea eta kantatzea, bai. Gustatzen zaigu. Larun batero egiten dugu, 12etan hasten da eta kaleskale ibiltzen gara ordu biak arte. Eta bueno, horrekin eskema molde horrekin segitzen dugu. Gu gilean behin egiten dugu, gu kresalan egiten dugu, hemen kantujiran ibiltzen garen honen zaioa, beste batzuek ikasbiden amara berrikoa, beste batzuek intxaurrondoko kulturetxean, bakutzen bere maiztasuna dute, bere entzaioak egiten ditugu. Egia da, denborarekin ja kantu danak ezautzen ditugu, eta berria sartzen joaten gara. Eta berriak ere baditugu. Kantu hau dira etxeetan, txikitatik, gure gurasoek eta erakutsi dizkigutenak, bai? Ba, hemen badira kantu batzu, ba, aspaldikoa direnak, bai? Kantu horiek kantatzen ditugu, eta orduan jendeat animatzen da, eta etortzen da, eta kantatzen ditu baita ere. Azten hausian gaude eta pirata gara, eta piratan barruan, iaz ere egin genuen, eta egingo dugu Baskaria kalean. Ba, ondo pasatzeko gure artean, ba kantatuz eta, ba, hoxe gustora. Eta festak kalean egiten delako, jakina. Eta festak kalera atera behar direlako.